Bueno, nik uste dut berez gizarte eredu guztiek uzten dutela kreatibiderako tartea. Gauza da zenbat uzten duten, zenbat erateko tartea uzten duten. Egia da, gaur eguneko gizarte ereduak ez duela behar kreatiborik. Azken finean, kreatiboak, eremu kreatiboa badagoelako ikuspegi kritiko autokritikotik abiatutako sorkuntzara dagoelako bideratuta, ezta? Eta, bueno, bere sistema edo dagoena perpetuatu nahi duen horrentzat, kreatibidadea, segurunik ez da gauzarik eta onuragarriena. Gero egia dabe gaur eguneko gizarteak bultzatzen gaitu eta bilatzen du guk aldenik eta gutxien pentsatzea. Aldenik eta gauzak arinen egitea, eta aldenik eta modurik eta autokritiko, edo modurik eta ez kritikoenean eta ez autokritikoenean egitea, ezta? Dana harin egin behar da, dana desitxablea da, dana da autokonsumorako, eta horrek berak berez bultzatzen duena da individualismoa, eta ez duena eragiten da kolektiboak sortzea, inkluso kreatibidade ikuspegi kolektiboan ulertu, eta horren bidez eraldatzeko perspektiban kokatzea. Baina landa guztien beti daude zerikituak. Pasatzen da, zerikitu horiek kasu askotan konkistatu egin behar dira. Eta kreatibiderako zerikitu horiek konkistatzean bertute bat dela pentsatzen du. Ze konkista horrek badauka gero elementu konsiente bat, ezta? Kreatibidadea eta gero poesiaz behitzen dugu seguruena, baina bada dagoena ikusten duguna, bizi dugun hori eremu konsientera eramatea, interpretatu alizateko eta gero eraldatu alizateko. Gauzak bideratzeko, gauzak bestera batera egiteko, kreatibidadea ezinbesteko kontua da. Eta gaurreneko sistemak, edozein sistema moduan, bere sistema perpetuatu egin nahi du, eta orduan eremu askean mugitzen den kreatibidadea ez da inundik inora be onuragarria olako sistementzat. Baina bat inot eta errepikatzen dut, horrek ez du esan inundik inora be ez dagoenik zerikiturik kreatibidarentzako, baina konkistatu egin behar da. Bai, bada. Bada sormena, baina da sormen bideratua. Badago beste sormen bat, sormen askea dena. Eta ni gaina sormen askea lotzen du bai, pentsamentu askearekin ere lotzen dut. Ni pentsamentu askearen aldeko, olako aferrimoa naiz, horren alde egiten dut beti, ulertzen duelako pentsamentu askea badela norberak eukitzea behar dituen kriterioak eta irizpideak gero egin nahi duen hori egin alizateko. Inork, edo sistemak, edo dena dalakoak esan gabe zer egin behar duen. Horan zentzu hortan, pentsatzen dut badaukala hor margena badagoela eta hor kreatibidadeak badaukala askatasun hori garatzeko, lantzeko moduko bidea, baina bagoaz lehenengo galderara ere, hor berak kontrasanean jarriko du sistema, bera. Gero badaude kreatibo batzuk edo badago eremu kreatibo bat bideratua dena eta bideratze horrek seguruena sistema bera apuntalatu egiten duena. Eremu kreatibo oso anitza da eta kreatibide mota oso diferente daude. Badago kreatibide subversiboa, badago kreatibide kontinuista eta bar, ez da. Eta bideratuta dagoen kreatibidade horrek, azken finean, bilatzen duena da dagoenaren apuntalatzea. Baina bada kreatibidadea ere bai, kreatibidea oso eremu anitza da eta oso eremu zabala da. Ni neuk egia esan gustokoago dut, atsegin handiago ematen dit, kreatibidade kakotxarteko subversibo horrek, ezta? Non ez da berezitutik aratago joango dena. Azken finean ari gana hitz egiten da posible eta imposiblearen artean, ezta? Gizarte ereduak dena delakoak, edozeinek, beti posiblea, zer den posiblea aldarrikatzen du, ezta? Eta horren baitan bugiarazten zaitu. Nik uste dut posibletik aratako imposibleak ere existitzen direla. Eta imposible horretan dagoela askotan bertutea. Kontestu historiko diferentetan, imposible horretan landu eskero, imposible hori landu eskero, posible bilakatzen da. Eta posible hori erdigune kokatzen dena aldaketa kualitatiboak horren ematen dira. Posiblea kaiola bada. Posible den eremu hori kaiola bada. Eta hor dago kreatibidade bideratua. Baina posibletik kanpo dagoena, imposiblea dela esaten diguten hori, berez posible badena, posiblea da, egin daiteken gauza bada, beste gauza bada ez dela komeni. Eta pentsatzen du gehiago esperatu beharko genukela imposiblearen eremu hori guztia. Eta horti datozela benetan gero aldaketa kualitatibo sakonak, transformatzaileak eta benetako eraldatzaia direnak. Ze kontestu historiko diferentetan, segun ze momentu den, segun ze gertakari dauden, askotan inor kontrolatzen ez dituenak, kumuloak izaten direlako, gerta daitekena da lehen imposible zen hori garatzen balin baduzu hori erdigunean kokatzea. Eta horrek ja katarsiak sortzen ditut, hor daude aldaketak, ezta? Askotan entzuten dugu, ez? Nahiko nuke egin jau, eta albokoak esaten dizu, hori imposiblea da, imposiblea da, zure eskema mentalarentzat.
baina nik uste du posiblea dela, eta gai naiz hori egiteko, zergatik naiz ausartuko inposiblearen eremu esploratzera. Bueno, aipatzen dute, ezta? Prozesu kreatiboak besteak beste baituela 3 fase diferente, ezta? Lehenengo fasea bada kaiola barrukoa, sistemaren barrukoa, da? Eta hor badaude gure konplejo guztiak, gure ustezko ezintasun guztiak, iradokiak direna, ezin duzu egin, mugak hor dituzu, hortik ezin zara pasatu, zure kreatibitatea beti kaiola honen barruan landuko duzu, hor daukazu exitoa, eta bar, ezta? Baina badago, eta hori da lehenengoko kutxa, ez da, lehenengoko eremua. Ezinbestean hori apurtu beharra dago, eta apurtu nahi esan apurtu egin behar da. Hortarako norberak bere buruarekin lan handi egin behar du. Eremu hortatik bizkat askatzeko, hortik ateratzeko eta esploratu hori izateko beste eremu batzuk. Gero, bigarren eremua da, esan daiteke, nik horrela esango dut, ensoñazioaren moduan, ez da. Danok ezagutzen dugu, alboan ezagutu dugu beti norbait, ametxetan da biena. Nik egingo dut, egingo nuke, idatziko dut, asmatuko dut, egizu. Idatziko baduzu, idatzi izazu. Asmatu nahi baduzu zer, asma ezazu. Baina ez zaitez egon odeietan. Neko pedante bihurtzen zaizkin niri, olakoa, bai? Nahi eta ezin bat, eta gainera batzuentzat bizitza estilo bat ere badena. Ni zaizki gehiago gustatzen olakoak. Baina bada bigarren fase bat importante dena, da ametxe egitearena, da airezkoa dena. Baina ez da ezertan konkretatzen. Ne ustez kreatibitatea, benetan pertsona kreatibo izateko, 3. eremu batera salto egin barra dauka. Eta da, lehenengoan zure buru askatzen duzu, bigarrenean ametxe egiten duzu, eta 3. zure ametxetako baten bat hautatu eta garatu egiten duzu. Hori da benetan eremu kreatiboan urratsak ematea. Eta 3 fase horiek, gaina ordena horretan garatu behar direla uste dut. Ni bai jendea inbitatuko nukena da norbere hautsa astintzera. Hemen ez dago pertsona bat bestea baino kreatiboagoa denik. Inork ez dezala pentsa baten batek atzapar txikiko atzapar eskola gorriz margosten duelako bestea baino kreatiboagoa denik, ez da gutxiago be. Edo begian margosten dituelako beste baino kreatiboagoa denik, ez da gutxiago be. Kreatibitatea innatoa da. Kreatibitatea da konfliktoak eta egoerak eta gauza berrietarako urratza emateko bitarteko bat da. Hori denok daukagu. Ez dakit zergatik daukagu mania hori norbere burua sarri askotan ez kreatibotzat hartzeko. Ez da egia, hori falazia bada. Orduan, ni bai jende inbitatuko nukena da, bizitzeko kreatibitateaz baliatzea, baina modu konsiente batean, ze hori egiten da, inkonsientek egiten da. Orduan, eraman dezagun hori ere, eremu konsientera, esan dezagun, bai, dano gara kreatiboak eta eskerra kreatibo garen, bezala txampiñoi izango inateke. Poesiak edo poesia digitala bera bakarrik, nik esango nuke ez dauka. Baina marko mentalean ezer isolatuk ez dauka eragin determinanterik. Marko mentalak elementu eremu oso komplejuak dira. Eta, esaten dut ez da, marko mentalen konformazioa hainbat variableren arabera doala. Alde batetik kultura, beste batetik ohitura, beste alde batetik guk txikitantik jasotako input horiek, eta baita be, gaur egun edo eguneroko horretan, eguneroko hori zelan kudeatzen duzun, ez da? Eta sortutako frustrazioak, bertuteak, alaitasunak, tristeziak, hori guztia, ez? Horrek guztiak antolatzen du marko mental jakin bat. Eta gainera, marko mentalek ez dira betierekoak, ez dira perpetuak, marko mentalak eraldatu egiten dira, nire marko mentala orain dela 10 urte eta orain diferentea da. Eta espero dut, hemendik 10 urtera desberdina izatea. Marko mentalak ebaluatzeko paradigmak laxoak izan behar dira. Izan behar dira permeableak izan behar dira. Eta gaina horrela ulertu behar dugu, garapen oso batean gaudelako. Orduan, poesiak bere baitan, ia marko mentalak eraldatzen dituen, nik izango nuke ezetz. Poesiak lagundu alduen marko mentalen eraldaketan, esango nuke baietz. Beti eta beti beste hainbat artefaktuen martxan jartzen baldin badira. Horrekin guztiarekin batera da egiten duguna munduaren, bizitzaren irudikapen bat, bai? Azken fina, lehenengo norberak norbere burua kokatu behar du, norbere burua aurkitu behar du, norbere burua nongoa zer den era batera edo bestera gutxi gora bera bentsat hautatu egin behar du, bai? Eta hortik abiatzen da gainontzeko guztia, ze marko mentaletan eta
Marko mentaletan kreatibidade oso garrantzitsua da, autokonfiantza den moduan oso garrantzitsua, marko mentalen garapenean, esan nahi dut. Eta baita be, konstiente izatea bizitza guztian gaudela ikasteko, eta ikasi behar daukela bizitza guztian zehar. Eta horrek guztiaren batuketak ematen du gero marko mentalen desarrollo jakin bat ematen du. Baina modu isolatuan ez poesiak ez ezerk ez dut uste garatzen duenik edo alartzen duenik marko mentalik. Ez. Robo batek egingo duena da poesia itxurako zehozar egingo du. Baina poesiak bere baitan dituen elementu intangible asko ditu. Poesia bada autoezagutza, robo batek ez du autoezagutzari behar. Robot bat kanpotik ezagutzen da, kanpotik montatzen delako, ez daukalako bere baitako kontzientziarik. Poesiak leku bat idazten duenak, poesia idazten duen horrentzat leku bat bilatzen dio poesiak, hausnartu egiten du, bere barruan sartzen da, barruntatu egiten du. Hori robo batek ezin du egin. Era berean, poesia bada ritmoa da, eta ritmoa oso relatiboa da, zer den ritmoa. Ritmoa ez da hitz bat bestearen atzetik ipini eta lerroak osatzea, ritmoa askotan hartzailearen arabera ere badoa, norbere buruaren ritmoarekin lotura zuzena daukalako. Hor badaude hainbat elementu intangible, poesiak eskaintzen dione idazleari eta poesia irakurleari robo batek hori inundik inora ezingo lukenak reproduzitu. Robo batek ingo duena da, hitz politasko, josiko ditu, eta horiek errestan aterako ditu, suerte handiagorekin edo gutxiagorekin. Baina poesia bada ere, poesia idazle horrentzat transkurso bat, ibilbide bat da. Robo batek ez du sekula horrelako ibilbiderik egingo. Ez du poesiarik idatziko sekula robo batek. Lehen esan duan moduan, poesia bere soiltasunean hartuta rekorrido laburra izango lukela ematen dit. Baina poesia inbrikatzen badugu, txertatzen balin badugu hezkuntza eredu berritzaile oso batekin, eta hezkuntza eredu berritzaile horrek bilatzen balin badu pertsonaren marko mentalen transformazioa bilatzen balin badu eta horretarako artefaktua martxan jartzen balin baditu, poesiaz aparte, hau da, hezkuntza sistema oso bat, pentsatzen dut horrek eragina eduki lezakela. Ulertuta, marko mentalen transformazioan hezkuntza atal badela. Gero hemendik ateratzen direnean, daukagu kalea, daukagu etxea, daukagu telebista, daukagu familia, daukagu dana dalako daukagu, bai? Horrek guztiak eragiten du gure marko mentaletan. Hezkuntzak dauka bere papera, eta paper importantea, bere funtzio importantea dauka, baina ez da euneko funtzioa. Beraz, poesia, hezkuntza eremura eramatea modu isolatuan, bada aporte bat, baina oso neurtua dela pentsatzen dut, eta betan eraginkorra izateko berrikuntza perspektiba horrek eduki beharko luke ikuspegi global orokor bat helburu hortarako eta poesia horren zerbitzura ipini. Nik uste dut ezin egiten ari dela.